Gipuzkoako batzar nagusiek Eider Mendoza izendatu dute ahaldun nagusi. Ahaldungai jentzalearen hautagaitzak 25 batzarkideren babesa jaso du, EAJaren 17 batzarkideen, PSren 7 eta PPko batzarkide baten aldeko botoekin. Bigarren bozketa egin behar izan dute Mendoza ahaldun nagusi izendatu ahal izateko. Lehen bozketan 24 boto eskuratu dituzte Iriartek, Elkarrekin Podemosen babesarekin, eta Mendozak PPko 3 batzarkideak abstenitu direlak. Hautagai batek ere ez du lortu gehiengo osorik. Izan zirelako gara errepikatzen zuen Torrealdaik. Izan zirelako bagara, izaten jarraitzeko ze bide egin eta norekin egin ezinbestekoa izango da, 21. mendeko une honetan, Euskal Herriko lurralde honetan. Herritarrek argi hitz egin dute eta bide hori gidatzeko ardura Euskal Herria Bilduri eman diote. Horregatik eskatzen diot ganbera honi Gipuzkoako ahaldun nagusi izateko konfiantza. Mila esker. Gipuzkoarrengatik eta gure herritarrengatik. Eskerrik asko guztioi. Gabon, Arabara Salto batzar nagusiek gaur egin dute ahaldun nagusiaren inbestidura saioa eta Ramiro González 3. agintaldirako hautatu dute bere alderdiaren eta PSren botoei esker. Gonzálezek elkarrizketa eta akordioa eskaini die oposizioko taldeei Voxi izan ezik PSrekin duen koalizio gobernuaren gutxiengoaren aurrean, baina errealismotik egindako politika kontinuistak iragarri ditu eta ezinezko utopiak baztertu ditu. Los alaveses y alavesas han decidido con su voto que la mejor opción para el futuro de nuestro territorio pasa por reeditar la fórmula de gobierno que hemos mantenido durante las 2 últimas legislaturas. Una fórmula de gobierno que será continuista en lo que nos ha hecho fuertes y al mismo tiempo transformadora para atender, adaptarnos y adelantarnos a las nuevas demandas de la sociedad. Dar un giro radical a esas políticas, como algunos pretenden, es en realidad dar marcha atrás. Gaur eta bihar Bizkaiko ostalariak greban izango dira, ELA, LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lanuztera deitu dute, grebaz gain, hainbat mobilizazio ere egitekoak dira. Gaur goizean adibidez Bilboko hoteletan elkartu dira. 2008tik dute lan hitzarmena berritu gabe, naiz eta greba deituta egon. Negoziazio mailak blokeatuta jarraitzen duela salatu dute. LAF eta ELA sindikatuek 2 greba egun deitu dituzte egoitza pribatuetan gaurko eta biharko. Salatzen dutenez, Arabako egoitza pribatuen lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dago. Nerea Garzia. Greba deialdietan salatu dute aurrekoetan bezala 1.000 euro inguruko soldata eta ratio onartezinak dituztela. ELA eta LAF sindikatuek eskatzen dute Bizkaiko erresidentzietako langileen baldintza berberak izatea. Ostegun honetan mobilizazioa egin dute plaza berritik eta ostiralean Albertia kampus egoitzatik. Bilbotik abiatuko da Frantziako turra eta lehenengo 3 etapek Euskal Herria zeharkatuko dute. Gaurkoan, Bizkaiko hiriburuan turrean parte hartuko duten talden aurkezpen ofiziala izan da eta bertan izan da Iara Durreta lankidea. Ongi etorri, Frantziako turra larunbatean abiatuko da hemendik Bilbotik eta ostegunean Frantziako turrean parte hartuko duten taldekiden aurkezpen ofiziala eginda hemen Abandoibarra pasalekuan Guggenheim atarian eta aurkezpen ofizialean 3.000 pertsona baino gehiago izan dira hemen, aipatu bezala Abandoibarra pasalekuan eta gainera foroa bete da. Herrialde askotako pertsonak ikusi ditugu, Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak, Arabarrak, Nafarrak eta baita iparraldekoak ere, baina Europako beste herrialde batzutako pertsonak ere hemen dira. Izan ere, Frantziako turrak fama handia du mundu osoan zehar eta horren adierazle da hori, ezta? Eta aipatu bezala gaur Abandoibarran hemen taldekideen aurkezpen ofiziala egin da eta hainbat
hainbat txirrindulari horiek parte hartu dute, horien artean egon dira Joanes Barribia, Gurzan Elorriaga, Miguel Mari Laza eta David Etxebarria eta beste asko. Horrez gain gainera, Frantziako turrean parte hartuko duten txirrindulariek ere parte hartu dute, adibidez Mikel Landa, Peio Bilbao, Izagirre eta Pogatzarrek. Eta festa giroa nagusia da hemen, eta txirrindulariek hitz egiteaz gain, hainbat taldeek ere, musika taldeek, festa giroa girotu dute. Aukera gutxi dire, azkenean munduko korredore honen kontra jokatuko dugu, baina ni aukera gutxi horietan sinesten hasita nau, eta bueno, dana egongo gu, seguro, eta disfruteko gu, olako egun berezi bategaz, eta bueno, espero zuek gozatzi, privilegio batzu gara, eta bueno, inoiz hartuko ez dugun tur bat izango da, seguro. Eta kulturan Txonbo Lelopean antolatuko da 2024ko Getxoko San Nikolas ikastolak antolatutako ibilaldiaren 46. edizioa. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Atzo, LGTBIQ+ komunitatearen nazioarteko egunean 11 mugimendu atera ziren kaleetara. Egunean zehar egindako manifestazioetan aurrera eramandako 2 salaketa nabarmendu dira. Hain zuzen ere, atzo Donostiako manifestazioan Maider Arregi izan zen 28 koordinadorako kidea. Kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeko 7 abiatu zen atzoko manifestazioa Donostian. Nolakoa izan zen giroa bertan? Oso giro ona. Jende asko egon zen. Azpimarratuko nuke oso jende gaztea egon zela. Osea, 20 urtetik berako jende asko, esango nuke. Eta gero, mota askotako leloak egon ziren igual. Alde batetik, lelo politikoagoak, transfobiaren kontra, erasoen kontra, eta gero beste alde batetik, humorezko leloak, adibidez, ika, boiera, transmarika, horrelakoak. Orduan, giro ona uste dut egon zela, mota askotako leloak, eta gero, Manifa Maiera ere oso polita izan zen, ze, pixkat festa kutsu hartu zuen, torri zirelako jauzo fanunakikoak boge erakustali bat egitera, eta gero salsa eta batxata eta hierro bat egon zen, eta oso polita izan zen, eta balorazioan egin dugu.
Arratsaldean esan bezala manifestazioen hitzordua izan zen, baina goizean eta egunean zehar hainbat elkarretaratze ere egon ziren. Besteak beste, Euskal LGTBI+ behatokiak zenbait erakundetan dauden aurreiritziak eta babes falta salatu zuen goizean. Zeintzuk dira zehazki zuen aldarriak? Bai, gure aldarriak azpimarratuko nituzke lau pixkat atzoko komunikatuaren oinarrian egon zirenak. Lehenengoa da, asko aipatzen ari da nola eskuin muturrak indarra hartu duen azkenengo urteetan, eta orduan gure kontrako gorrotoa hunditzen ari dela, baina ez da bakarrik eskuin muturrean baizik, ezkerreko alderdi askotan eta inkluso mugimendu feministaren barruan ere ari dira jarrera terfak, aboloak eta horrelakoak egoten. Orduan, lehenengo aldarria izan zen, ez ditugula jarrera horiek onartzen eta transik inkluitzen ez duen feminismoa, ez dela feminismoa. Hori lehenengoa, gero beste aldarri bat, jendea antolakuntzara batzeko deia izan zen, askotan iruditzen zaigulako gure borroka asimilatu egin dutela eta pixkat erabiltzen dela postal kolzela, baina ez dela benetan militantziarako pausu hori ematen. Orduan beste aldarri bat hori izan zen. Beste bat, erreferentei aitortza eta bereziki Mikela Martin aurten hilden kideari horrelako keinu bat egin genion eta aitortu gure aurretik egon diren guztiak eta beraien borrokagatik gaudela hemen. Eta gero azkena sistema heterosexuala apurtzera gatozela eta hori lehen esan dudan ez dugula nahi sistemak asimilatu gaitzan, baizik aldatu egin nahi dugula bizi modu hau eta beste bizitzeko modu batzuk sortu eta pixka dena apurtzera gatozela eta ez lekutxo bat eskatzera sistemaren barruan. Sistema hori aldatzeko esan bezala aurrera pausuak eman dira, ez da, baina oraindik asko dago egiteko, izan ere azken aldian, eraso homofoboak egon dira hainbat lekutan, ez da, Gipuzkoan, Bizkaian, zeintzuk dira eman beharreko hurrengo pausuak? Nik uste dut pausuak eman behar direla esparru desberdinetan. Lehenengo instituzioi egingo nieke deia benetan serio hartu dezaten eta sortu ditzaten politikak LGTBIQ pertsonen bizitzak hobetzeko gure kezketatik abiatuta eta ez partxeak jartzeko, adibidez irratian ertzaintzari deitzeko deia, ez dakit, eraso homofo bat jasaten baduzu deitu ertzaintzari, azpimarratu nahi nuke ertzaintza guretzat ez dela segurtasun erreferente bat eta ez garela babestuta sentitzen poliziaren gandik. Orduan, benetan serio hartu esatela eta jarri ditzatela baliabideak gure gandik abiatutako protokoloak edo planak edo politikak sortzeko. Hori instituzioi. Gero, orain jaiak datozela eta festa datozela, mugimendu feministaren barruan ikuste dut egin behar dugula hausnarketa bat, erasoen aurkako protokoloak festetan ez daitezen egon bakarrik emakumei bideratuta. Ze askotan, hori gure lagun marikek edo transek erasoak jasaten dituzte eta orduan uste dut protokoloetan txertatu behar dugula ikuspegi hau edozein pertsona erasotu babestu ahal izateko. Eta gero azkenik, adibidez, kainako 28ko aurtengo egitarauen barruan autodefentsa bat antolatu genuen eta oso positiboki baloratzen dut guk geuk kolektibo barruko jendeak iniziatiba hauek bultzatzea eta azkenean sortzea sareak elkar zaintzeko eta elkar babesteko mota hauetako erasoen aurrean. Hortxe zuen aldarriak eta zuen eskakizunak ere, hemen utzi behar dugu Maider konexioa, mila esker gurekin egoteagatik, gaurkoan. Eskerrik asko. Eta politikan, EAJak eta PSek hautagai jeltzalea aukeratu dute Arabako Foru Aldundian gobernatzeko 24 botorekin. Bigarren bozketa bat egin behar izan da, lehen bozketan gehiengo osoa lortu ez duelako. Eba López de Arroyabe, EH Bilduren hautagaiak 14 batzarkide soberanisten babesa lortu du.
Kapitalaren eta bizitzaren arteko talka bizi dugun honetan, egungo sistema sustengatzen duen zaintza ereduak errotiko eraldatuko behar duelako. Hala nola, sistema publikoaren kontrako erasoak gelditu eta privatizaziorako bidea itxi. Los alaveses y alavesas han decidido con su voto que la mejor opción para el futuro de nuestro territorio pasa por reeditar la fórmula de gobierno que hemos mantenido durante las dos últimas legislaturas. Una fórmula de gobierno que será continuista en lo que nos ha hecho fuertes y al mismo tiempo transformadora para atender, adaptarnos y adelantarnos a las nuevas demandas de la sociedad. Dar un giro radical a esas políticas, como algunos pretenden, es en realidad dar marcha atrás. Eider Mendoza, Gipuzkoako aldun nagusi, izendatu dute. Foru aldundian erantzukizun handieneko kargua duen lehen emakumea da. EAJko 17 batzarkideen, PSko 7 eta PPko baten botoak 25 guztira jaso ditu. Jardungo aldun nagusia eta foru diputatu Jan Andreok, batzarkideok, gonbidatu guztiei egunon, hasiera emango diegu gaurko osoko bilkurari. Dando cumplimiento a lo acordado en el artículo 163.2 y 164.1 del reglamento de las Juntas Generales. Beraz, lehenengo izelaria izango da Eider Mendoza Larrañaga, aurrera, mesedez zurea da hitza. Ez dira norbere ardurak bestei leporatzeko garaiak. Ez dira geldirik egoteko garaiak, ardurak hartzeko momentua da. Azken 8 urteetan, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerraren arteko koalizio gobernu baten bitartez, Gipuzkoan iraganean zintzilik utzi zituzten arazo larriak konpondu ditugu. Herri honek izan du, eta ni ziur nago jarraitzen duela izaten, egiteko modu bat, egiteko eredu bat, eta zentzu honetan Gipuzkoa gainera abanguardia izan daitekeela. Herri honek badu kontzientzia bat kate bati eusteko, lotzeko bezain beste austurak eragiteko, berritzeko, berrasmatzeko, garaiari erantzuteko. Bestalde, Arartekoak diskriminazioa eta diskriminazioaren aurkako politika publikoak azterlan aurkeztu zuten atzo Euskal Autonomia Erkidegoan. Bertan, jasotako gabezien aurrean tratu desberdintasunari eta diskriminaziorik ezari buruzko legea prestatzea lehen beharra dela diote. Zaldibar Argitu plataformak elkarretaratzea egin du Eusko Legebiltzar atarian egoeraren larritasuna salatzeko. Bien bitartean, Legebiltzar barruan EH Bilduko Mikel Oterok Zaldibarren gertatutakoa gogorarazi du eta inoiz gertatu beharetzen hondamendia dela azpimarratu du. Eta gerora gobernuak izandako eskuartzea ere salatu du. Arantxa Tapia, ingurumen sailburuak gobernuak bertan egindako lanak zeintzuk izan direna azaldu ditu. Zauria sakonak utzi ditu Zaldibarko hondamendiak, oraindik irekian dauden zauriak neurri batean. Zaldibar, Euskal Herriko istripu ekologiko larrienetakoa da. Zaldibar, negligentziaren praktika txarren eta kontrol eskasaren historia da. Zaldibar, langileen aurkako delitua da. Zaldibar, Alberto eta Joakin gogoan da. Zaldibar, errepide moztuak, suteak, dioxinekin kutsatutako airea, konfinamenduaren aurretiko konfinamendua, Ibaire isuriak, amiantoarekin kutsatutako larrialdietako langileak, Lixibietu kutsakorrak eta abar izan zen. Zaldibar, gaur 13 ikertu dituen,
eta ebatzi gabe dagoen ingurumen delitu bat da. Zaldibar finean, Euskal Herriko nunca más da. En un futuro pudieran albergar algún tipo de actividad que nos permitiera realmente conmutar parte de la deuda, porque se trata de conmutar parte de esa deuda porque es una dación en pago. Si no podemos aprovechar esos suelos para nada, ¿para qué queremos esos suelos conociendo esa situación? En cualquier caso, desde el Gobierno estamos realizando un seguimiento exhaustivo y una supervisión con visitas constantes, con registros y mediciones. Además de las que creo que usted hacía referencia, que es la propia empresa Verter la que nos envía. Pero además de las que envía la empresa Verter, nosotros realizamos una supervisión y una inspección exhaustiva, con diferentes registros y mediciones, en los que se produce un ligero movimiento, pero ese movimiento, en cualquier caso, es progresivo y lo estamos detectando y lo estamos analizando de forma inminente. Manifestazioei dagokionez, Bizkaiko ostalaritzak greba eguna du gaurkoa, ELA-LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lan uztera deitu dute. 2020tik dute lan hitzarmena berritu gabe, naiz eta greba deituta egon. Negoziazio mailak blokeatuta jarraitzen duela salatu dute. Bizkaiko ostalaritzak greba eguna du gaurkoa ELA-LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Frantziako turraren hasieraren bezperan lan uztera deitu dute alegia. Da, egun horietan hotelen okupazioa erabatekoa izatea. Beraz, hori inziditzea espero dugu eta ebai egungo gara taldeak dauden hoteletan. 2020tik dute lan hitzarmena berritu barik eta patronalekin edukitako negoziazio mailek ez dute korapilo askatu. Negoziazio mailak blokeatuta jarraitzen du eta grebaren aurre abizuaz geroztik Bizkaiko Ostalaritza elkarteak ez du mugimendurik egin. Otsailean negoziazio mailaren azken bilera egin zenetik ez da beste bilarik deitu. 3 urte daramate soldata igora barik eta denbora tarte horretan KPI-a 12,9 igo da. Egoera horrela, bi eguneko greba deialdia egin dute eta hotelez hotel protestak egingo dituzte. Beste behin ere salatu dutenez, sektoreko enpresek beren irabaziak handitu nahi dituzte sektoreko langileen sakrifizioaren kontura. Eta ikusi dugu denbora honetan KPI-aren 12,2 baino gehiago igo dela. Gure soldatak 0. Sektorearen prezioak 12,2 baino gehiago igo dela. Gure soldatak 0. Sektorearen enpresek beren irabazi marginak handitu nahi dituzte. Beste behin ere langile klasearen kontura. Sektoreko enpresak estutu egin nahi gaituzte COVID faktura ordaitzen amaitu arte. Ez dugu onartuko. Guztiok ezagutzen ditugu sektoreko lan baldintzak zein diren. Eta baldintza horiek ez betetzea ere ez da arrotza biztanleriarentzat. LAB eta ELA sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan gaurko eta biharko. Salatzen dutenez, Arabako egoitza pribatuen lan hitzarmenaren negoziazioa erabat blokeatuta dago. Berriz gaude kontu berberarekin, aurreko hilabetean greba egunak ere ditu genituen, eta arrazoia berdina da. Mahai negoziatzailea blokeatuta jarraitzen du, martxoaren 15ean entregatu genuen gure azken propuesta, gure azken plataforma, eta oraindik ez dugu erantzunik jaso. Greba deialdiekin behin eta berriz esan zaie ere erantzun bat nahi dugula, beraiek esan zuten egun gutxi barru edukiko genuela erantzuna eta oraindik jarraitzen dugu, hori, ez dakigu oraindik zergatik bi hilabete eta erdi igaro diren eta ez daukago erantzunik eta mahai negoziatzailea blokeatuta jarraitzen du eta hemen gaude desblokeatzen den, enpresak ere beraien etekinak banatzen dituzten eta langileen baldintzak hobetzen diren ere. Ordutik ez dira bilerarik egon, interpelazioa behin eta berriro egiten da greba deialdiekin batera, baina ez dago inongo mugimendurik euren partetik. Hemen interpelazioa alde batetik patronalari egiten diogu, baina bestetik instituzioei ere bai eurek bai erantzunkizuna deukielako sektore honen langile hauen lan baldintzen hobetze horrekin, eta inongo mugimendurik ez dago. Nafarroako gobernuak musikariak ikastetxetan programa etetea erabaki du eta antolatzaileek ez dute erabakiaren azalpenik jaso, besteak beste,
Posta elektronikoz jaso dute jakinarazpena. 14 eta 18 urte bitarteko ikasleen artean, euskara eta kultura bultzatzeko helburuarekin jarri zen martxan programa 2018an eta eragile guztiek balorazio positiboa egin dute urte hauetan. Zehar antolatzaileak Hezkuntza Departamentuarekin harremanetan jartzen saiatzen dabiltza, baina ez dute erantzunik jaso oraingoz. Gauzak horrela, Nafarroako antolatzaileek azalpenak nahi dituzte. Akorde segida bat. Eta honen gainean, hasten naiz improvisatzen. Mamuak kanpoan utzita. Irentxinuan. Beraz, imaginatu, oso aberasgarria da eta oso pozik egiten dugu, baina era berean nekatu dezake. Batez ere, astelenean berriro gure eguneroko lanera itzuli behar dugulako. Eta ez nintzen gai gertatzen zitzaidan norri hitza jartzeko, imaginatu aldozue, ezta? Empatizatu aldozue horrekin. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Eta horren gainean, normalean, tarareatzen hasten naiz edo erdi inglesa, zabesten. Trakets dantzan, ezin ikaz, haren dantzan. Nazioartera begira, Nanterren auto bat gidatzen ari zen 17 urteko gazte bat, tiroz hil zuen atzo Frantziako poliziak. Horrek istiluak eragin ditu Frantzian eta gau guztian zehar luzatu dira istiluak. Gutxienez, 150 lagun atxilotu dituzte goizaldean eta istiluetan su eman diete autobus, auto, supermerkatu eta tren askori. Hildako gaztearen amak errebolta bat eskatu du semearen alde eta gaur eguerdiko ordubietarako manifestazioa egin dute. Gurera bueltan, etxebizitzaren gastuak eta elikagaiak familien aurrekontuaren erdia direla ondorioztatu du Eustatek. Hala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako etxetako bataz besteko gastua 35.455 eurokoa izan zen iaz, 2021an baino 7,5% gehiago. Etxebizitzaren gastuak eta elikagaiak familien aurrekontuaren erdia direla ondorioztatu du Eustatek. Etxeetako batez besteko gastua 35.455 eurokoa izan zen iaz, 2021an baino 7,5% gehiago. Izan ere, inflazioak goia jo zuen iaz, eta horren pisua nabaritzen da familien gastuan. 2022an garestitu ziren gehien energia eta elikagaiak, eta bi horien gastua etxeetako aurrekontuaren 50,5% izan zen. Eustatek emandako datuen arabera gastu nagusia etxebizitzari lotutakoa da. Hipotekak, alokairuak eta ura, argindarra eta gaza ordaintzeak jaten du gastuaren 1,5%. Eta haren atzetik daude elikagaiak 1,5%. Eta ostalaritza da gasturik handienetan hirugarrena, 11,1%. Eta haren atzetik datoz garraioak 9,7%. Nafarroan, Urozko Oroimenezko Parkea eta Lodosako plazatxoa memoria historikoaren leku izendatu ditu Nafarroako gobernuak eta Oio sailburuak belaunaldien arteko transmisioaren bidez memoriaren eraikuntzan duen papera nabarmendu du. Nafarroako gobernuak Urozko Oroimenezko Parkea, Linzoain Arriasgoiti eta Lodosako plazatxoaren oroimenezko gunea Nafarroako memoria historikoaren leku izendatu ditu. Bi kokaleku horietan, hilketak egin ziren, 1926ko militar kolpearen ondoren. Eta memoria historikoaren lekuen erregistroan inskribatuta geratuko dira, babestu, kontserbatu eta zabaltzeko. Leku horiek belaunaldien arteko transmisioaren bidez oroimena eraikitzeko orduan duten garrantzi handia azpimarratu nahi nuke. Izan ere, memoriak lehenik eta behin etorkizuneko gaia da eta ezinbesteko tresna errespetu,
tolerantzia eta askatasun balioak sustatzeko. Gogoratu behar da, memoria historikoaren batzorde teknikoak ekainaren 13an onartu zuela Nafarroako gobernuari biguneak oroimenerako leku izendatzea. Nafarroako memoria historikoari buruzko foru legeak ezartzen duen gixan. Espazio horren deklarazioa, babesa, kontserbazioa eta zabalkundea, memoriaren transmisioaren mugisa balio dezaten eta bakearen eta bizikidetzaren kultura sustatzen lagunduko du. Horrekin batera, gure gizarteak, biktimekin duen memoria bete beharrari erantzun zaio, egia, justizia eta reparazioa jasotzeko eskubidearekin. Euskal Autonomia Erkidegoko lehenengo esne behi baserri hezigarria Oiardon dago. Araban, Oiardoko familia batek bere baserriko ateak ireki dizkie herritarrei helburu batekin. Esne behia baserrian egiten den lana ezagutzeko lehen lerrotik. Bertan izan da Gasteizko lantaldea. EAEko lehenengo esne behi baserri hezigarria Araban kokatu dute. Leire Zaezek, 32 urteko emakumeak eta Jonek bere anaiak gurasoen gandik eta aiton amonen gandik ikasi dute nola zaindu, elikatu eta jetzi behi bakoitza. Gaur egun Oiardon duten baserriko ateak ireki dituzte umeek eta nahi dutenek bertan zer nolako lana egiten den ikusteko. Baserri familiarra, ekonomia zirkularra, animalien ongizatea, jasangarritasuna eta teknologia dira baserri honen gidalerro nagusiak. Hezigarria izan daiteke, esaten dugu horrela, umeek pizkat ikusteko lana dagoela hemen, ez da bakarrik esnea gestarena, garrantzitsua dela, baina bai guzti horren atzean dagoen guztia, baserritarrak egiten dute lana, hori bai da garrantzitsua, eta esaten diegu landa guztiak zaintzen dizkigutela, igual udari begira orain zuten arrisku eta sasiak kentzen dizkigute, zuteik murrizten dira, beraz da pizkat hori barneratzea pizkatxo bat umei eta datorrenari pizkat kontzientziatzeko hori dagoen, atzean dagoen lan guztia, ezta? Gero bai familiak egiten duten, ezta? Baiai jateko, prestatzen dituzte larreak zaintzen dituzte, prestatzen dituzten bitartean, da pizkat hori, ez da, haiek ikusteko dagoen lana, guzti horren atzean dagoen lana. Guztionen hori, esne litro baten atzean dagoen lan guztia erakusteko, eta hemen bai ingurua delako ezin hobea, eta batez ere hemen daukagun baserritarra, Leire emakumea, gaur egun belaunaldi hori galtzen ari dela eta beste belaunaldi bat jaio dela hemen, ez da? 32 urteko neska da, gaztea eta erabaki du jarraitzea honekin. Hemen lantzen duguna animalien ongizatea da hori fundamentala da, funtsezkoa da. Azkenean behiak ondo egonda, esne bai ona izango da, kalitatezkoa izango da, ez da? Orduan behiak hemen daukaten ongizatea da helburu nagusiena, haiek ondo egoteko, batez ere, eta bai prozesua eta zelan da, esnea, produzitzen den esnea ona izatega eta kalitatezkoa batez ere. Gero teknologiari begira, asko laguntzen die gaur egun familiari, ez da, hemen lan asko dago, janaria prestatu, garbitu, lan asko dago, beraz robota izatea, haiei denbora ematen die beste gauza batzuk egiteko, ez da? Lehen dela asko esnatu behar ziren goiz, gestu behar ziren eskuz egiten zuten, orain badute robota, beharra dutenean joaten dira bakarrik robotera. Robotori da gesteko robota, beha beteta dagoenean, gestu beharra daukanean, bera badoa bakarrik, garbitzen die errapeak, infrarrojo batzuekin tutuak ipintzen die, eta hori ordenadore ipintzen ditutuik, eta esnea ateratzen da. Eta horrez ez da egon behar baserritarra. Horrek ematen dio denbora beste gauza batzuk egiteko, ez da? Jasangarria garela esan dezakegu, gu azkenean lurrari bueltatzen diogu lurrak emandakoa, ez da? Azkenean jasangarritasun hori garrantzia dauka eta gu gara gai
hori asimilatzeko. Produzitu duguna, gai gara hori produzitu duguna gero lan egiteko horrekin, ezta? Orduan, zirkularitate bat egiten du horrekin eta jasangarria garela esan dezakegu. Arabako Oiardo herrian dago Kaiku baserria kokatuta, Altubeko ordainlekutik 7 kilometrora. 80 hektaria instalazio espezializatuak eta 60 behi ditu. Familientzako eta ikastorentzako ireki dituzte euren baserriko ateak. Bertan ezagutuko duten nola ekoizten den 0 kilometroko litro bat esne. Nola hartzen duten esnea behietik. Robotak zeni esnekien uste nuen zen ikusi ditut bideoak atera zirela jendea holan eta esnekien ja hain aurreratuta zegoela baserriak. Nik esnekien txutxeak ematen dizkioren. Ni 24 gradutik goia eta ezin dutela egon. Eta esnekien osten dutenean esnea, beroa ateratzen dutenean, bero hori erabiltzen dute behientzat beroa edateko zergatik, ezaizkio gustatzen urotza. Gai harritu nahi zergatik, jaio berriak ja dituzte 40 kilo, gero 300 kilo, eta gero ja nagusiak gehiago. Eta ere 60 kilo ere. Jaiotzen dira bakarrik beko hortzekin, goikoak ez. Flipatu dut. Behia bat dagoenean orduan, bakarrik ematen zaio lehenengo 7 hilabetetan esnea, eta gero beste 2 hilabetetan bakarrik lastoa zergatik. Ume aterakoetan, deskantzatu egin behar du. Asko ikasi duzu ez da? Gustatu zaizue bizita? Pila. Eta kulturarloan, Euskal Herria zuzenean jaialdiak 27. edizioa ospatuko du Irisarrin asteburu honetan. Bertan ospatuko den azken edizioa izango da, eta ondoren gogoeta momentua izango da hurrengo kokalekua erabakitzeko. Leioak kultur eskaintza zabala izango du uztailean ere. Uda garaiko eguraldi onarekin batera, kalean zinemaz gozatzeko aukera egongo da. Leioak kultur eskaintza zabala izango du ere uztailean. Uda garaiko eguraldi onarekin batera, kalean zinemaz gozatzeko aukera egongo da. Eguzkia joan eta egunak argitzen uzten duenean, gaueko 10:04 hasiko dira emankizunak, guztiak musutruk. Uztailaren 7an Elgara Mauriz filma ikusteko aukera egongo da. Mauriz Flickcroften benetako historia legia. Ilaren 14an Sableortz kapitaina pelikula ikusteko aukera egongo da. Kondairak dio badela nonbait, almen berezidun diamante magiko bat. Hilbetearen argiak ukitzen duenean, bere jabiaren desioak betetzen omen ditu. Sableortz kapitainak anker eta beldurgarrienak bere ontzia urrez eta bitziz bete nahi du. Horrez gain uztailaren 12an, La Ciudad Perdida izeneko filmaz gozatzeko aukera egongo da. Loreta Azage eleberrien idazle distiratzu eta apur bat auskorren ibilbide literarioa abenturazko eleberri romantikoen ingurukoa izango da pelikula.
Eta hilabete bukaeran, uztailaren 28an, Rabbit Academy pelikula ikusteko aukera egongo da. Marrazki bizidunen luze metraiak, mazten abenturak azaltzen ditu. Berak eta bere lagunek nork bere superboterea aurkitu beharko dute. Paskoa babesteko. Beraz, leioak batez ere zinemazkaintza zabala izango du. Eta informazio guztia kulturleioa.eus atarian dago eskura. Astear den Frantziako turrean, 7 euskal txirrindulari lehiatuko dira eta aurten etxetik hasiko dute lasterketa. Hirietan jada nabari da turraren isla, jendearen irrika, errepidetan goraberak, baina herri txikiagotara jotzen badugu, txirrindularitza zaleak ere asko dira. Gabiriara jo dugu gaurkoan, izan ere, Alex Aranburu txirrindulariaren familia dago bertan. Astear da Frantziako turra eta aurten Euskal Herriko 7 txirrindulari arituko dira. Gaurkoan azpimarra jarriko dugu Alex Aranburu debarengan, igandean Gabiriatik hemen Aztire auzotik pasako da turra eta bere amaren jaioterria da hauxe bera, auzoana eta familia osoa inplikatuta dago. Hemen atzean dugu Legorburu baserria, bere amaren baserria eta familiarekin izan gara. Joriz naiz, Alex lehengusue, Aztiren bizi naiz eta Alex turren ate barzala entera ginen orduko, pentsa genuen zozein barra zeola, zozea hundi ez, azkenen turre pasatzen dela eta gaina gure familiko bat pasatzen dela, zoze handien genuen egin, eta azkenen pankarta bat indegu, 25 metro luzekoa eta 4 metro zabalen, eta atzen dago zen lantalde hori danakin, familiko lantalde hori danakin indeu. Eta iganden jarriko dugu han kaminiondoko zelai baten, eta horretaz aparte ere kaminon baita ipiniko ditugu Alexin aldeko pintada batzuk. Gero egunen bertan noski, etorriko gara familiko danak kamisitakin eta jertxekin Alexi animauz, eta bere ezkioko jarraitzaieke etorriko dio seguro kamisitakin eta jertxekin. Guk hau egiten dugu Alexi babesa emateko, guretzako kiston orea da olako munduko lasterketaik garrantzitsunen gure familikoa dateatzea ez, eta bere aman jaiotetxe ondotik pasauko denez, hori nahi genuen gure babes guztie behai ematea. Iganden, hau azkenen portu bat izan da, jende asko espero da hemen, portu puntuagarri bat da, eta orduan errepideare lehen hau espero da, 5 bat ordu lehen hau moztea, eta horregatio, honea ikustea datorren nahiko luken edo zeinek, kontutan hartu beharko luke bintzet, 10 aurretik edo honea gerturatzea, gu hemen nengo bezperatatik eta familiko elkartea daukegu, eta batzuk karabanan datorriko die, eta gu aurreko honetatik hasiko festakin. Eta gutzako azkenen kiston ilusioa lehengusu bat ateatzea ez, azkenen ni baino 2 urte zarra bada, eta nik txiki-txikitatik oso ondo eman naiz, kiston harreman eukideu bai berekin da bai bera nahiekin, hemen baserien askotan ibili izan geha, eta txikitatik eukideu bai danok ez, azkenen bertako zer dago bizikleta bat, bizikletan ibiltzen ginen, o pelotan, o futbolen, eta bai, betienik eukideu baita kirol ezberdinak egiteko joera hori, baina bai goratzen naizena da txiki-txikitatik, memoko aztanetik, nola etortzen honea behakarrik, ezkiotik, azteria, bere eman jaiotetxea bizikletan behakarrik, eta horrek guri harritzez digun. Gero beha oso mutilona da, eta gurekin oso pixkat igual da, ni bezala ez, lotxati eta orduan irabazten donen, edo ez da gustatzen ez da esatea, orduan askotan enteratzen geha gauzataz, interneten, beste batek esan da, hola, ez, ulertzeko da baita, ze azkenen bere xumetasun hori dauke ez, ondik, oainen golturren dago, baina jarraitzen du izaten lehenauko bera. Bai, aste honetan, hemengo errepidetan ibili da, nik uste soberan dakizkila hemengo kurba danak eta dana, baina, pixkat ambientea edo zertzeon ikustea etorri izan bere lagun batekin, gero nintzen behakin eta esantzon oso gogotsu daula, irrikaz, hemengo turre espeziala dalako baino Euskal Herritik atea eta gaina Aztiretik pasauta
betzak hori bai hori bat dela, eta beak esan zuen, hau pasauta gero ja erretiatzeko mundaula. Familiaz gain gainera, jendetza gerturatuko dara Aztirira turra ikustera eta mokodautza jateko aukera ere izango dute. Turra dela eta elkarteko sozioen artean antolatu du taberna irekitzea, eta bertan egongo die edarik eta pintxo batzuk bai, berta ikustea, turra ikustea etorriko dien denantzat, edozeinentzat, hona etortzeko aukera egongo da. Ez dakit saltxe edo mugimendua, baina gu erabat urduri gabiltza bai. Jende asko espero, igande normal bat baino gehiago, ziur. Komedorea ia betza daukagu, gero barratxo bat jarri dugu portxean ere bai, orduan espero dugu jendea bilduko dala, ez? Eta hemen tontorrean eta gero ales erdi auzokoa izan da, gusten dugu horrek ere bai, ez? Jendea bildu araziko dula. Eta gaurkoan, gurean, txirrindularitzari buruz hitz egiteko, Ainhoa Artolazabal daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo, Ainhoa? Kaixo, atxaldeon. Egia da ez, txirrindularitzaren ekosisteman bi parametro daudela, batetik emakumezkoen profesioa eta bestetik gizonezkoena. Zein da argazkia? Bueno, argazkia hobetzen nahi gea, asko daukagu oraindik egiteko, ez? Aldaera bat egiten badet, dela 25 urte nik txirrindularitza utzi nunetik, badazkagu ja talde profesionalak, egia da hor maila ezberdina dazkagula profesionalen artean, uholturrak eta uzi taldiak, ez? Uholturren taldiak, gizonezkoekin aldaratzen baldin badegu, oso gertu daude eta, baldintza behatan, baina uzi mailara jesten baldin bagea, oraindik arrakala asko zaundigua da, beraz, oraindik bide asko dago egiteko. Aintzindaria izan zara zu emakumezkoen txirrindularitzan, nolako aldaketak izan ditu azken urteotan? Aintzindaria ez dakit, ez? Ni baino lehenago aitzezian emakumezkoak txirrindularitzan, baina egia da hasierako emakumeak izan ginela, batez ere hemen nazio mailan atu ginenak. Eta, gehoztik leheno esan deten moduan, ez? Zorionez leheno gure garaian, nila ustean induanean, profesional taldetan aitzeko Italira joan behar izan zuten. Aldiz ja gaur egun, badauzkagu Euskal Herrian taldia, besten artean, Laboral Kutxa, Bizkaia Durango, Sopela taldia, orduan, alderdi hortatik hobetu dugu, ez? Bisualizazio handigoa daukagu, dauneko ja telebistan azaltzen dira, munduko klasikak, munduko kopak, orduan, alderdi hortatik ondo, baina oraindik asko daukagu egiteko. Gizonezkoen turra hastear dago, ez dakit, nola erreparatzen diozuzuk gurean muntatu denari, gaur hain zuzen ere, taldeen aurkezpena delako Bilbon eta jendez lepo dagoelako? Turra Euskal Herrian egitea ondo dago, ez? Batez ere, ume txikiak, neskak, naiz mutilak, ez? Aukera daukate olako espektakulo ikuskizun bat, gertutik bizitzeko, ez? Eta pixka bat, nik esaten duten moduan, ez? Arra sartzeko modu bada, ez? Bestalde, horrek suposatzen duen logistika dirutza hori, ez? Eta agian, bai faltan bota dut, beko mailetan egin behar den lanketa eta benetan hor inbertitu behar danean, horran kamotz geratzea, orduan. Turra ikuskizun bezala Euskal Herrira etortzea ondo dago, baina ezinbestekua daukagu txirrindularitzan beko mailetan aitzen dian umekin txirrindularikin,
hor dirua inbertitu egin behar deu, lasterketak behar ditugu, denboraldi hasieran arazuak eduki genitun, lasterketak aurrea ateratzeko, bertan bera utzi zian eta horregatik esaten dut ez. Ondo daude bi alderdiak, baina batez ere bekoa ez palin badeu elikatzen turra ezer gutxi aportatuko du Euskal Herriko txirrindularitzari, ez? Hitz egin dugu ez, gizonezkoen turraz, baina emakumezkoen turra ere aurten uztailaren 23an hasiko da. Nolakoa izango dela uste duzu? Bueno, urtetik urtea ez, gure garaian turrak horritzen gendunean netzeon telebistik, komunikabidetan ezer gutxi azaltzezan. Zorionez gaur egun emakumezkoen turra retransmititzen dute hainbat komunikabidetan. Emakumezkoen txirrindularitza bisualizatzeko ezinbestekua da. Orduan, zorionez, beste urte batez aukera izango deu emakumezkoen tur hori bizitzeko. Eta, pixkanaka ez, ez ezaguna da mundu hori ezagunagoa bihurtzeko. Aldaketak egon direla esan du, baina oraindik